Arratsalde on Aitor eta ongi etorri bertara. Lehen sektorean murgildutako gaztea zara. Nondik datorkizu lotura hori, lehen sektorearekiko lotura hori? Bueno, txiki-txikitatik bizi izan dut familian, aita baserritik bizi izan da, eta orain nik errelegu hartu diot, baina bera ere gaztea zala azkenean nire familia, aitona, birraitona danak baserritarrak izan dira, ite zuten baratza, sagardo, esne behia zezkaten danetik, eta orduan nire aitak ere gaztea zala hartu zuen aitonari jarraipen hartu zion, esne behiekin zentratu zen, eta nik txikitatik hori ikusiet, eta azkenean hortikan. Txiki-txikitatik ikusi dut hori bizi izan dut, eta hori da azkenean gustatzen zaitena, gehien gustatzen zaitena, eta hortikan datorkit lotura. Hortaz, mendez mende irakaspen ugari eta ezagutza asko, ez? Beraien eskutikan. Zein aipatuko zenituzke? Bai, azkenean nahi gabe igual zu jolas bezala hartzen dituzu irakaspenak izan daitezkenak, zuk hartzen dituzu jolas bezala, eta azkenean barneratzen jutezea. Eta niretzako igual egunerokoan gauza normal bat izango litzaken bezala ez dakit, igual baserrian bizi ezan batentzako edo bai izan daitezkela oso ezberdinak edo oso aberasgarriak ez, guretzako gauza normalak dianak. Ez dakit, nik azkenean esango nuke batez ere dela bizimodu bat bezala, lanbidea bizimodu bat bezala hartzea izan daiteke irakaspen bat, bestela ez delako gaur egun bideragarria baserritik bizitzea. Eta gero hor dauden beste gauza asko, animaliekin daukazun tratua, eguraldiakin nola jokatu behar dezun, bai belar mozteko garaiak, ilargi ere kontuen hartzen da askotan. Azkenean irakaspen txiki asko garrantzitsu iten dianak danak elkarrekin hartu ezkeo. Eta egun bat, zure ofizio hortan nolakoa izango zen? Ze ordutegi, ze joera? Oain arte askotan jegitza ginen, 7 laurden gutxi aldera, eta gero ja lana etortzen bezala ite genuen. Orain ja bai esne makina dazkagu baita ere kalean, eta orduan lana pilatu zaigu orain gehiago, eta udaran eta hola, gehiago jegitza igual 5 erdik aldea, hola, eta horrite deu ikuluan lan zehatzak izaten dira, fijoak, beti, 7tik 10 aldea, behia jetzi, jana eman, txekorran zaintza, behian etzan lekuak eta garbitu, hori 7tik 10 arte, gero arratsaldean ere, 6tik 9 arte hola, berdin, lan berdina. Eta gero egunerokoan beste lanak dira, esnearen banaketa egiten duguna guk, esne pasteurizatuena, esne freskoa, eta gero belar garaia edo udan danean, belarra ebaki, bildu, gero maiatza aldea hasiko gea hartoa ereiten, lurrak eta landu, hartoa erein, eta gero ja udazkenean hartoa jaso, eta olako lan golpe horietan eguneroko izango litzake, 5 herritan edo jeiki, 7ak arte aprobetxatu kanpoko lanak iteko, gero berriz ikuluko lanakin, behiak zainduz, eta 10etatik arratsaldeko 5 arte berriz tratore lanetara, eta gero ja bukatzen den arte. Eta klima aldaketari dagokionean, zure sektoreak, lehen sektore horrek, eta espreski zure ofizio horrek ze aportatu dezake? Nik esango nuke aportatu azkenean beharrezkoa da, eta hori gabe, lehen sektore gabe, klima aldaketa askoz larriagoa izango litzake, asko areagotuko litzaken ere ustez. Azken finean guk iten deguna da ingurumena zaintzen dugu, ingurumena orekan mantentzen saiatzen geha eta ingurumenari hortan laguntzen diogu. Eta azkenean bai basoen kudeak eta sasiak eta ateaz daitezen, suteak egon ez daitezen alde batetik hori, garbiketa esango nuke, eta bestetik azkenean lehen galdetzen zeniana mendez mendeko irakaspenak eta hori belarren eta barietate ezberdinak, soro baten oreka azkenean ez dulako balio, belar batzuk badaudelako adibidez nitrogenoak lurrera sartzen dutenak, beste batzuk nitrogeno hori aprobetxatzen dute azteko. Orduan, soro askok ematen dute dela produzio bat bakarrik, baina belarra egonda ere askok laguntzen dute airearen kalitatea hobetzen, eta gu saiatzen geha azkenean belar klase ezberdin batzukin hori ere orekatzen. Orduan esango nuke, esan deten puntu horiengatik batez ere,
laguntzen degula. Gero baita ere egon daiteke, bertako produktuak eta sortzen ditugunez, ez dala kanpotik hainbeste produktu erosi beharrik, biztanle bezala, eta azkenean zenbat eta bertakoago produktu erosten dugun, karbono aztarna eta asko murriztuko litzake, eta nik uste hortan ere laguntzen degula. Eta zailtasun ere zailtasun, asko diala gaur egun zuen sektorian, nola irudikatzen duzu zuen sektore hori, ez? Ez dala, erreza irudikatzea, baina... Etorkizunean, esaten zu. Bai. Bueno, oraina eta etorkizuna behi da. Oraina nahi baino kerro, bai, azkenean, betidanik ibili izan gea baserrian, eta nik uste behiekin lan egiten dugun behintzat oso estu, eta azkenean justu ibilita ekonomikoki ere lana nekagarria da azkenean erre egiten du, ze urte guztian ez dakazu jai egun bat ere, ez dakazu utziko eta aste bete dana eta jungo naiz kanpo. Azkenean baten batek ikuluan betion behar du. Ez da hor mozketa bat iteko aukerarik. Eta azkenean ekonomikoki justu egon da, ja nahiko nekatuta gaude eta nekauta ikusten ditut beste baserritarrak ere lankideak eta etorkizunean oraindik okerro. Gazteak eta gerozta gutxio gelditzen gea baserrian, jarraipen hori ez da ematen, errelebo hori oso eskaxa da. Eta nik askotan esaten dut, ni bezalako gazte batzuk 24 urte azkat, eta ni bezalako gazte batzuk gehatu gehanak, gehala, masokista batzuk gehalako, edo hola. Azkenean, iten dezun esfortzu antzako askotan ez dezulako emaitzei bueltan ikusten. Eta orduan, etorkizunen etorriko dian gazteak ere, gure egoera, orain lanean aigean hon egoera, hain txarra ikusten baldin badute, normalen erituko litzaiake ez animatzea baserrian jarraitzea. Orduan, eta hori aldatzeko, ez dakit, nik uste pixkat aldatu beharko lukela. Bai egoera sozialki gure ikuspuntua edo gehiago hartu beharko litzake kontuan, gizarteak ere uste dut ez gaitula beharraina baloratzen, eta askotan usaiangatik, lurra karreterara ateatzen degulako, makina handiak dialako, askotan gaizki ikusita gehiago gaude ondo baino. Eta ekonomikoki ere bai sozialki eta ekonomikoki nik uste aldatu beharko lukela egoerak, etorkizunean behintzat egoera pixkatu betu dadin. Eta kezka nagusi bezala guantxe bertan, zein aipatuko zenituzke? Kezka bezala nik uste nahiko egoera kritikoa dela, eta ni baserritar bezala nire kezka ikaundinetako izango litzake, gu izatea baserrian eta kasu honetan esne behiekin edo behiekin lanen aituko gean azkeneko generazioa gu izatea. Nire kezka ikaundina hori da. Azkenean nik jarraipen bat eman diot aitak indako lanta sakrifizio guztiari, eta aitaz aparte, aitona, birraitona, hainbeste generazio haude gure atzean asko sakrifikatu dianak eta bizitza guztia lanen pasautenak, eta justu gure generazioak inbukatzea, hori izango litzake nire kezka ikaundina. Gero horri buelta emateko, asko zailago izango litzakelako. Ez zait iruditzen unibertsitatea bukatu eta gazte bat golpetik baserrira sartzeak oraintxe bertan bideragarri izango litzakenik, konparatuz orain txiki-txikitatik jaiodanetikan baserrian bizitza ezagutu dun batek jarraipena ematea asko kostatzen bada. Esan deten pertsona hipotetiko honek, kaletik etorri eta golpetik baserrian hastea bidera ezina izango litzakela iruditzen zait. Eta gaztaldetik ze kopurua zein da gutxi gora bera, horta dedikatzeana? Kasu hontan, esne behiekin eta orain esnea produzitzen ari geanak, izango gea lanean ari geanak, Gipuzkoa guztian 160 bat. Baina adibidez, oain dela berrogeita hamar urte inguru, 4.000 zian ginen familiak. Orduan, 4.000-tik, berrogeita hamar urtean, 4.000-tik 300 edo jeitsi baldin bagea, esango dugu. 300 edo 200 jeitsi baldin bagea, dala ez da gelditzen 110 ere. Beste 10 urten, geldituko gea 200-tik 30 edo olako zerbait. Horrek esan nahi du, azkenean kontuan hartzeko, Gipuzkoan herri bakoitzean elitzakela baserri bat elitzakela ongo herriko ere. 2 herriko baserri bat, esne behiekin lan ari dana, eta ez dakit, nik uste nahiko kezkagarria dela. 50 urten, oraindik ere gutxio geldituko delakoa.
Tendentzia hori aldatzeko beharrezkoa hortaz gizartean implikazioa, ez? Kontsumo eredua dagokionez. Bai. Zentzu hortan, hori, ze aipatuko zenuke, ez? Gizartea aktibatzeko, baita ere. Bai, beharrezkoa dudik gabe gizarteak egiten duen aportazioa edo egiten duen baldintzatzen duena gizarteak oso handia da. Azkenean, gizarteak kontsumitzen duen horren arabera, eragingo du bertako baserritarrak modu batea bizi, beste modu batea bizi. Nik esaten dut, lehenengo sektoretik lan egiten dugunok, lan egiten degula gizarteari edo biztanleak elikatzeko, ez? Orduan, gizarteak orokorrean eskatze baldin badu produktu mota bat, produktu horren atzean dagoen lan egiteko modu bat, lehenengo sektorean lan egiten degunok, bai edo bai, pixkanaka behintzat, modu hortara egokitzen jun beharko dugu. Eta horrez gain, eskatzen baldin badu adibidez, orain ekologiko alderago jungo balitz ez, adibidez, esateagatik adibidez, ekologiko aldera jungo balitz gehiago, guk horretara egokitu beharko genuke, eta aldi berean gure produktuai balio handiago bat emango litzaioke, nahi dut zait, guk baserritar bezala ere, egokiago bizitzeko edo, lasaixiago bizitzeko aukera eukiko genukela, eta guk indako esfortzu horren emaitza pixkat bueltan gehiago notatuko genukela. Orduan, beharrezkoa, hori, konstiente izatea zenbat eta bertako produktua erosi, zenbat eta gehiago erosi bertako produktua, bertako baserritarrak eta bertako baserritarren familiak gerala irabazten degunak, eta guk irabazten badegu, ingurua gehiago zainduta egongo da, eta orduan bueltan gizartea bera izango da irabazten ateako dena. Eta esango zenuke tendentzia horta dijoala, ekologikora dijoala, edo gaudela inflexio puntu baten, nun ez dakigula ez batea, ez bestea, inpaz baten gaude, ze esango zenuke? Orain dela 5 urte, igual bai, baina nik uste hemen iritsi gala puntu batea, bai pixkanaka, bertako produktua gehiago baloratzen nahi dana, iristen nahi gala, eta orduan ekologiko alderako joera bat edo bai notatzen dut aidala eta indartzen aidala oraindik gehiago gaina. Adibidez, orain dela 20 urte, 30 urte nahita gazte zanean, justu joera kontrakoa zan Europan sartu ginean, produkzioa haunditu inbertzan, kompetente izan behar genuen alemaniko beste ikulu batekin, eta azkenean zan hemen hain leku txiki batean asko intensifikatzea, eta danak horretara bultzatu gintuzten nahiz da guk ez nahi. Orain ikusten dugu hori pixkat bueltatzen nahi dela, eta lehengo egoerara itzultzen nahi gehala, eta, nik uste hori ala baldin bada behintzat, deno egingo digula mesede, edo, esperantza hori behintzat gelditzen zait. Bai, justu goizian Maiti baserrira irakurriet, ez? Europako ekimen berri hori, ez? Horrekin aldaketa edo, ez? Bai, badaude olako ekimen batzuk edo hori, eta beste desente ere bai, pixkat mugimendu hori edo eraldaketa hori bultzatu edo indartzen dutenak. Eta azkenean pixkanaka inguruan geroz eta gehiago ateatzen baldin badia olako mugimenduak, nik uste horrek laguntzen digula guztioi, azken finean. Bale, eskerrik asko Aitor, gaur hemen izateatik gurekin eta zure ikuspuntua partekatu izanagatik. Mila esker benetan. Eskerrik asko zuei.